Bueno, inkorporazio hau angiografo berri bat da, eta angiografo hau nire ustez eta gure ustez izan daiteke aurrera pauso oso garrantzitsua, ez bakarrik Nafarroako ospitale unibertsitarioarentzako, baizik eta ere bai, osasunbidearentzako ere bai. Hemen gauden unitatean, hau da unitate bat, deitzen dela erradiologia interbentzionista, eta hemen garrantzitsua da ez ditugulako bakarrik Iruñako gaixoak egingo, baizik eta Nafarroako guztiko gaixoak egingo ditugu. Garrantzitsua da, angiografo honek ematen digulako ditu software berri batzuk, teknologia berriak, eta ere bai dauka TAC inkorporatu bat. Honek egingo diguna da, gure gaixoak zehaztasun handiagoaz eta baita ere segurtasun handiagoaz tratatzea. Orduan, erradiologia eta neuroradiologia interbentzionistak egingo duguna da gure gaixoak modu invasibo minimo batean tratatu. Zer esan nahi du honek? Esan nahi du gure gaixo guztiek generalean egiten ditugu inzisiorik egin gabe eta orduan tratatzen ditugu generalean anestesia lokalarekin. Honek ze egiten du? Gehien bat egiten dugu zirurgia saihestu, prozedura hauen bitartez. Eta zuek jakingo duzuen bezala, dakigun egiten ditugun prozedura garrantzitsuenak edo behintzat ezagunenak iktusa dira, ere tratamenduak hemorragiak, garuneko hemorragiak, ere bai egiten ditugu paziente onkologikoak, eta ere bai egiten ditugu odol jauri arteriala dituzten pazienteak edo gaixoak. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.